Kaixo, etxebizitza larrialdirako proposamenekin gatoz. Azken hamarkadetan etxebizitza merkatuaren logikaren arabera garatu da, eta honek ondorioak ekarri dizkigu. Es justo reconocer que en los últimos años se han dado pasos, sobre todo en el ámbito normativo, pero es cierto también que hace falta más ambición. Y por eso Euskal Herria Bildu presenta este decálogo, un decálogo que vamos a repartir en todas las viviendas de Nafarroa, un decálogo que está pensado en una perspectiva de 5 años, que recoge las 10 principales medidas que pensamos que se deberían de impulsar en Nafarroa hoy en día. Eta zer da proposatzen duguna epe-motzera begira, merkatuaren eskuhartze publiko bat beharrezkoa da, eta hori Nafarroa osoan egin behar da. Epe luzera begira, alokairuzko parke publiko sendo bat sortu behar da, eta horretarako proposatzen duguna da datozen 5 urteetan alokairu publiko erregulatuko 22.000 etxebizitza baino gehiago sortzea. Eta hau posible da besteak beste Nafarroan milaka direlako mobilizatu ez diren etxebizitza hutsak. Nafarroan arazo larria dugu landa eremuan dagoen despopulazio arazoarekin, eta etxebizitza politika publikoekin horri ere aurre egin altzaio. Orain, imposible dena, posible izan alda, beste ambizio batekin eta beste borondate politiko batekin jokatuko bagenu. Nafarroan posible egingo dugu.